Nire kudeaketak atariaren orrialde nagusian, espedienteak izena duen atala aurkituko dugu. Lotura honetan sartuko gara espedienteekin zerikusia duen eragiketa burutzeko. Hemen orrialdearen eskuinean dagoen loturaren bitartez, espedienteen bilaketa egin ahal izango dugu. Irizpidea erabiliz, irekita zein itxita dauden edozein txostenen bilaketa egin dezakegu. Era berean, ezkerrean aurkituko dugun espediente sarbidean, zuzenean administrazioarekin ditugun espediente guztiak ikusiko ditugu. Eta zein egoeran aurkitzen diren ere jakin ahal izango dugu. Espedientearen bizialdia eta araudiak ikusi ahal izango ditugu. Halaber, orrialdearen erdigunean, beste hainbat ekintza burutu ditzakegu. Adibidez, atzerapen bat eska dezakegu edo dokumentazioa gehitu. Ezestea egiteko aukera ere izango dugu orrialdearen behekaldeko loturan klik eginez. Jakinarazpenetarako edozein datu aldatzeko aukera izango genuke, baita aurretik aukeratu dugun hizkuntza ere.